Eta tita batean tertulian hasi behar dugu gaur, Ugaitz Crespo arratsaldeon, Edu Malagon arratsaldeon, Josune Barrena arratsaldeon, Jon Iñaki Las arratsaldeon, eta Irol Andaluze arratsaldeon, ondo zabete denok, ezta? Eta gurekin Eñau Tapaloza, Ekaiz Zenterreko kidea, project managerra. Bai. Ondo esan da. Arratsaldeon, da ongi etorri. Arratsaldeon. Kutxei buruz hitz egin behar dugu, edo kutxabanki buruz hitz egin behar dugu, edo atzo hartutako erabakia hitz egin behar dugu lehen da bizi. Egia esan, zalaparta handixamarra sortu duen gaia da, baina erabakia hartuta dago. BBKak eta Vital kutxak izaera aldatu dute, eta banku fundazio bihurtu dira. Atzo hartutako erabakia da, batzar nagusiek atzo arratsaldean onartu zuten proposamena gehiengoaren babesarekin. Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Partidu Sozialistak adostutako aurrera atera zen, Partidu Popularraren eta Komisionesen babesarekin, eta aurka agertu ziren, ondoak izuen bezala, Euskal Herria Bildu, LAB eta ELA. Oraindik ikusteko dago, Gipuzkoako kutxarekin, edo kutxarekin, zehatz esan da, ze gertatuko den banku fundazio bihurtuko ote den. Eñaut, zuek operazio hau ez duzu gustoko izan Ekaiz Zenterren. Ez ezagun da, ez? Ez dugu hasiera-hasieratik nahiko kritiko izan gera jarraitudan bidearekin, orain dela 2 urtez geroztik dihardugu kontu honekin, eta, bueno, atzokoa egun garrantzitsu izan zen, eta normala da baita ere horrelako gora berak egotea, ez da? Operazionen atzealdea begiratu duzue, behin eta berriz, eta esan duzue hau ez da bidea, Ekaiz Zenterren hala, pentsatzen dugu, Ekaiz Zenter zer da? Ekaiz Zenter politika publikoez arduratzen da ikertegi bada. Lantaldea badaukagu, ez da, izugarria handia ere, gu talde sendoa gara, talde txikia gara, baina arduratzen gaituzten gaietan ahalegin berezi egiten dugu, politika publikoen arloan, ekonomia politikoaren arloan, garapenaren arloan, kulturarekin zer ikusioken gaietan ere bai, eta nola ez, finantza sistemari lotutakoetan. Eta horretatik, ardura horretatik, etorri gara Kutxabanken kontu honetara. Eta kontu honetan, Euskal Herria Bildu adibidez, oso kontra agertu izan da operazionen kontrastu izan zarete, euren ideologoak nolabait esateko? Bueno, kontu honetan guk egin dugun lana ez dugu inorren enkarguz egin. Hau da, bankuen gainean eta Kutxabanken inguruan egin dugun lan guzti hori, egin dugu gure ahalegin propioz. Inok ez du finantziatu, eta jende guztiaren eskura, nahi izan duenaren eskura jarri dugu. Gure nahia izan da gai honen inguruan ezagutza eta debatea zabaltzea. Esan bezala, gure lana oso merkea izan da, eta erosi nahizunak ere oso merke zeukan. Ez zeukan besterik, gure webgunera jun, ekaizzenter.eura jun, eta dokumentuak hartza baino. Eta Mondragon taldearekin ze lotura duzu? Ez daukagu inolako loturarik. Baten ez? Ez daukagu lotura organikorik, inolakorik. Kontu zehatz batzuetan gure bezeroa izan da, momentu jakin batzuetan, baina bezero handiegia ere ez da izan, esan nahi zut, ez dago ez inolako dependentziarik, ez lotura organikorik ere. Bizkaiko aldun nagusiak atzo esandako hitzengatik galdetzen dizun hau, José Luis Bilbaok, esan zuen hau. Este argumentario en contra del proceso de fundación bancaria lo está articulando, elaborando y publicando un grupo de opinión que publica en el Gara, dependiente del grupo MCC, en el cual también hay un banco que va a competir y ya compite con el banco, con Kutxabank. Tira, José Luis Bilbaok esan zuen atzo hori, gero erantzunak etorri gira, bai Mondragon taldetik, baita Euskadiko kutxatik ere, ze tartean nahastu ere bazen. Euskadiko kutxak baduzu egin zer ikusia? Ez da ere. José Luis Bilbaok barkamena eskatu zuen gero? Bai, pentsatzen dut ulertzeko dela baita ere bizi dugun egoera honetan, tensioa goraka dijoa gai honen gainean, informazioen gainen iluntasun handia egon da, horrek ekarri du baita ere kezka handia sortu dela gizartean, bere adun zerbait galtzeko arriskoan ikusten dulako, eta horren aurrean erreakzio hainbat politikoen aldetik nerviosismo betetako deklazik izan. Ona arte atzo gertautakoa, alegia BBKan gertautakoa eta Vital kutxan gertautakoa, baita polemika hau ere, eta zuen berri ere bai. Orain sar gaitezen iruditzen zaizuen muinean. Ez dakite zuek tertuliak idok, bi hitzetan iritzi dema baduzuen honetaz, gaia segi izan duzuen eta batez ere gaia ezagutzeko modurik izan duzuen,
Malagon? Bueno, teorikoki nahi begiratzen nazu ez... Ekonomia irakaslea zadelako, bai, zuri begiratzen dizut, bai? Baina esan barko nuke ere, sakontasun gehiagirekin ez dudala gaia jarraitu, baina hala ere, ni harritu nagoena, ekonomiari bezala eta, aktualiaren jarraitzailei bezala da, pixkat egon den konfusioa guzti hau mezuen inguruan, ez? Alde batetik, erakundetik saltzen zitzaigun, hau derrigorrezko eragiketa bat zala, alde batetik fusioa eta gero banka fundazioa bilakatzea eta hori banku jarduera burutu behar izateko, eta bestetik, bai Kainzenten aldetik, nik neronek aspalditik jarraitzen dut beren lana, eta baita beste forotatik ere, esaten ziguna, hau, ekibitatu zitekela, bazudera beste aukera batzuk, eta bat, ez? Eta nik horregatik, hortikan, nik, galdera bat luzatu nahiko nioke. Joan zen orduan gaiaren muinera, baina lehen da bizi izenburu bat, Huaitz Crespo zu konforme egintenarekin, ala zuzta? Euskal Banka sortzen gaude, eta nire ustez bide hona da, obra soziala mantendu egin da, hori dela garrantzitsuena guretzako, herritarrentzako, eta gero ere, Euskal Banka sortu da. Onuragarria dut. Josune Barrena, hitz batean? Nik uste dut hemen herritarrei kendu zaigula paketera bakitzeko aukera bat hemen kutxan desagertzean ez dugu izan inolaz ere guk hemen alde batetik informazio argirik eta bestetik inolaz ere ez daukagu erabakitzeko modurik hemen. Euskal Bankua sortzea, konfusioa, informazio falta, Jon Iñaki... Informazio gehiagirik egia esan ez dugu sekula aukinik, egia esan bastante eszeptikoa naiz, bankuei buruz hitz egiten dugunean, eta berdin zait banku daukan izena edo kutxa edo dena alakoa ez da. Era guztietara, hori herritar modura dinot eta kontsumitzaile modura. Gero, beste kontu bat, Europatik etortzen baldin bada horrelako, esango dugu, agindu moduko bat ez da. Fundazio bihurtu behar duzu eta bestela badirudi hor egon dela aukera bat Espainiako Ekonomia Ministerioak eta Espainiako bankuak parte hartzeko aukera edo bat zeukatela horrelako prozesu batian sartu izan ez balira ez da. Europatik ez esango dizu Ekaizentarreko antxe bertan, inaute apalazak. Iro Landaluze, hitz batean? Hau herriari lapurruta bat. Nik beste dikitzu bat. Badakik, diru kontuetan gabizenien, ez dela trampaik. Trampak hartetan egitu. Diru kontuetan gabizenien, tak lapurruti, ugeri. Eta hau, Euskal Gizarteari lapurruta borobil bada. Zeraitik, nik uste dut PNV-ek gauza batzuk eskute egiten dituela, hemen. Eta euren deklarazioetan eta atzoko Jose Luis Bilbaoen deklarazioetan eta biztan da, argudio falta tauz. Argudio falta tauzenien, joten da, liskarretara, zue motutze zue bankuei, da hau jarraitu deuna pixkat, eta nik Kaizenterreko horrialdi jarraitzen izan dut, da garbi da, ni nire ustez lapurruta bat. Eñato Apaloza, sartu dengo gara, muinean sartuko gara, iruditzen bazaizuen? Bai. Europak agindutakoa da, ala ez? Ez, inundik inoa. Zergatik ez? Nik ez ikusi testu legalik, Europar testu legalik, exigitzen duenik Euskal Kutxak desagertu inbar dirala, edo banku izaten, banku bihurtu behar direla, edo beraien patronatua fundazio bankarioak izan behar direla, edo beraien gobernu organuak elite baten esku jarri behar direla, edo beraien akzioak sartu behar direla esaten duenik. Horrelako araurik ez dago. Horrezaz gain, baita ere kontu honetan, Euskal Banku bat sortu dela, Euskal Bankuak lehenagotik ere bazeuden obra soziala garantizatuta dagoela, obra soziala ez dago garantizatuta. Geratzen da patronatu horren eskura. Eta hain zuzen ere arriskutsuena Kutxabanken kasuan, Kutxabank prozesu guztia bezala ulertuta, Kutxak fundazio bihurtzearako orduan da sortzen den gobernu organua. Gobernu organu hori elite txiki baten esku geratu da. Hau da, izendatu dituzte alderdi politiko batzuek, konfiantzazka persona batzuk, per sekula sekulorum. Betirako beraiek eratuko dira, izan ere, ordezkaritza politikoaren edo ordezkaritza sozialaren arabera ez direlako aukeratuko. Aukeratuko dituzte, patronatuko kideek. Kenduta, 15 horietatik 3. 3 horiek beti aukeratuko dituzte instituzio politikoak. Gainerako 12ak, 3, eta 12 artean alde handia dago, zeinek irabaz dezaken, gainerako 12ak,
betirako blindatuta geratu dira elite finantziero modura. Segundu bat, esan dagotik, segundu bat, obra soziala zeratik dago arriskuan? Ba, geratu dalako, hain zuzen ere, patronato horren nahiaren arabera. Eta orain ez altzegoen orain artean... Administrazio Kontseiluaren nahiaren arabera. Bazegoen Administrazio Kontseiluaren nahiaren arabera, baina Administrazio Kontseilu horrek bazeukan kontrol politiko eta sozial bat. Ordezkaritza bat, beti ere gizarte ordezkaritzaren arabera aukeratzen zana. Hauteskundeak etortzen ziranean, hauteskunde horietan ateratako emaitzen arabera betetzen ziren aulki batzuk, eta beste batzuk, erakunde representatiboen arabera, ezta? Eta orain hori ja desagertu. Parkatu ez galderatxo bat, beren inautik galderatxo bat. Horre 12 pertsona horiek, zuen aurrealdien izaten da, behin eta berriz, aipatzen da, regimen de cooptación. Cooptación, bai. Hori, esplikeik hori mesedez, zer esati gure dugu. Regimen de cooptación da organo batean, aginte organo batean, ondorengoak bertakoek aukeratzen dituztenean. Ez dator kanpotikan. Ez dago asamblea bat esaten duna, zuek etorriko zarete. Ez, da, beraiek gu izango bagina, pentsatu, zozer esateagatikan, enpresa oizera bateko, udaletxe bateko udal batza. Ondorengoak ez ditu herritarrak aukeratzen baizik eta guk esaten dugu. Bueno, hau gure kidea da edo gure jitekoa da eta guk jarriko dugu gure ordezko gure agintaldia bukatzen denean. Kooptazioa hori da. Bera, hitz egiten dago batzar nagusari buruz. Adibidez, Caja Vitalen edo BBKan edo Kutxan zegoen batzar nagusi bat eta zegoen erabakita edo hiritarrak eta Caja Vitalen langileak erabakitzen zuten. Baina batzar hori zegoen bere konposizioa zen alderdiena. Adibidez, Caja Vitalen zeuden lau alderdiak, Comisiones Obreras, eta gero, kultura erakunde bat. Hori da zu hitzeten zeuden ari buruz. Osa, azken finean, errepresentazio hori ziren alderdiak. Osa, azken finean alderdiak zeuden sartuta bankuan. Orain, badago bideratuta Euskal Banka, badago bideratuta espertongatik. Eta hori da garrantzitsuena. Eta bai, obra soziala mantendu egingo da. Eta esatik hori da zu esaten duzuna, ez dela mantenduko eta errespetatzen dut. Baina hori baina ere demagogia egitea da. Esatik ez dakitzu zer egingo den. Zu esan dezakezu, ez dakit zer gertatuko den. Baina normala da, eta ulertu egin behar duzu, 3 lurralde historikoetan, orain dela 30 urte, orain dela X urte, hasi ziren obra sozialarekin eta mantendu egingo dela. Esatik gainera ere, 3 kutxetan, baieztatu egin ziren aurrekontuak, urrengo urteko aurrekontuak. Beraz, bai, obra soziala mantendu egingo da. Eta hori, ezin duzu esan ez dela mantenduko. Zatik ez dituzu datuak hori esateko. Alrebez, mantenduko da. Kutxa esan da bai gutxene. Eta zu esan duzu bai, eta nizurekin nago, ni begira, nietzako bankuak ere, ez diate inolako errespeturik ematen. Baina Euskal Kutxak bai. Begira, estres proba egin ziotenean, Espainia mailan izan ziren bakarrak estres proba gainditu zutenak. Gure kutxak. Beraz, niretzat kutxa hauek, bai, gutxenez errespetu pizkatxo bat gehiago ematen didate beste bankuak baino. Nirea, ni hemengokoa defendatuko du. Eta urte jaru izak, funtzionetan da bien moruen, oin krisise onduen supero da bienak aurek izendozak, da orduen segaitik aldatu. Segaitik aldatu bida hoien kontrola. Segaitik. Eta zuk esaten duzu nien, oin politikoen eskuen ez dela geldituko, guzur borobil da. Ze honek, zuk esaten duzuzenak, tekniko eta izenak, horrek ondo dakiu zeinek izendatute duzen. Eta hoiek, zelan, hauren ondorenguek, haurek izendatuko da bizan, betirako geratzen da batzuena azpilen. Orain arte, politikuek kontrolau badabe, izenda baina politikuek hauteskunde eta presenteute gero. Zilegitasun bat eukin jabe. Hemendik aurrera zilegitasun hori be dana galtzen dau. Eta ez da patronato bat, eta Consejo de Administración. Esan nahi usen gauzak argite garbi. Ostien hau, Iberdrolan faturie inoketxok entenditzen, inok ez da ulertzen. Consejo de Administración badago orain, Consejo de Administración badago ere, asamblea, batzar nagusitik. Baina Kutxabanera bai. Hau da, ez da deitu patronatuta, hau da, banko barri bateko... Baina Kutxabanken sorketa izan da legeagatik. Hori bai izan da legeagatik. Hori obligatu egin gaitu legeak. Baina hori objetiboa da. Hori obligatu egin gaitu legeak. Derrigortuteko da, ez da eztabaidak. Hori bai.
Kutxabank sortzera bai derrigortu gaituela legeak, bai. Ez diguna derrigortu legeak da erakunde finantziarioak fundazioetan sortzera. Hori ez, baina ez du zentzurik hiru banku hauek, hiru erakunde finantziario hauek egotea horrelako sistema batekin fundazioak badira. Adibide bat emango dizut. Ni adibidez badaukat Seat Ibiza bat, ez du zentzurik nire segurua Mercedes batena izatea. Zatik ez du zentzurik, zertarako ordaindu behar dut hainbeste rama, hainbeste, ez dakit, organo fundazio bat bezala funtzionatzen bat. Zatik, 2012-tik, eta ni bakit zer irurtzen egiten nagoen, 2012-tik hiru banku hauek funtzionatu izan dute fundazio bezala. Hirurak. Eta ni badakit zer buruz hitz egiten nagoen. Sistema, hitz egiten ari gera, sakonean dagona ez da zer bihurtzen dan, edo zerrazan bihurtzen. Orain arte ondo funtzionatu duna, mantentzeko modua baldin bat zegoen fundazio izan da, edo fundazio izan gabe, zergatik ez da mantendu. Zergatikan joda representatiboa zen formula batetik, eta interesen arteko oreka bat bilatzen zuna, erakunde publikoak, gizartea bera, langileak, inpositoren artean, oreka bat mantentzen zuen sistema batetik, zergatik pasatu da, oraingoa bezalako sistema batera. Politizatu ez dagoela esatea, asko esatea da, sekula baino politizatuago dago. Gaur El Correon ikusten aritu naiz, nola alderdi bakoitzak bere representatibitate kuota daukan. Perfectamente zehatuta, jasota, koloreekin eta siglekin. PNV, PSE, Partido Popular. Hiru alderdiren artean egin dute, hirurak izan dira promotoreak. Eta komisiones obreras arrazoi daukazu. Baina ez esan, mesedez politizatuta ez dagoela. Era bat politizatuta dago. Inoiz baino gehiago, eta gainera betirako asmoz. Blindatu eginda jabetza hori, elite finantziero eta politiko baten eskuetan. Balagon. Nik, ikusita adibidez, partekideen, patronatuko kide batzuen kurrikuluna, argi eta garbi izan diteke, politika ez dagoela aukeratik kanpo. Berez, Xavier Sagredo Bizkai buru batzarreko kidea da. Orduan, bai, berak personanek banka munduan bere esperientzia izan du, baino Bizkai buru batzareko kidea, PNV-ko kidea. Orduan, hor badaude betidaniko, mundu finantziero eta mundu politiko arteko konexio horiek gutxinez, susmoa eta edo gardentasun falta adierazten dutenak, ez? Baina nik galdera bat luzatu nahiko nioke Inauti, ez? Eta kontuan hartuta, 2013ko aurrezki kutxen legeak ze aukerak eskaintzen zituen lege edo marko juridikoak beste zerbait egin ahal izateko. Hau da, edo gaur egungo edo aurreko aurrezki kutxen idiosinkrasia edo eredu izango zateken ez duen irudirako batzudela muga batzuk, gutxinez edozein kutxak eukita lurralde jakin baten gordailuneneko 35 eta euki bihurtu behar zula derrigorrez banka fundazioan eta badizibin kutxabankek hori betetzen zula. Orduan, zein zan, alternatiba zein zan? Edo zein da zuen alternatiba? Hombre, guk alternatiba baino gehiago alternatiba lerroak planteatu ditugu, ez da? Lehenik eta behin fundazio bihurtze ez zaigu gustatzen batez ere kontrol kontuen gatikan. Hau da, organo bakarra dago, eta kitxo. Lehen, gutxienez bazeuden asamblea, bazeuden administrazio kontseilua, eta kasoskotan kontrol organo bat ere bai. Horien gainetikan. Eta horrek guztiak sistema askoz logikoago bat, eta askoz zabalago bat garantizatzen zuen. Aukeretako bat zan, beraz, fundazioz bihurtzeko, fundazio bihurtzera behartzen zuten baldintzak kentzea. Bai, esate baterako, eta izan zitekeen aukeretako bat, akzioak, kutxen akzioak traspasatzea kutxabanki berari. Edo erakunde publiko eri. Eta hartara, ezan fundazio bihurtu behar, kutxak, gaur egun bihurtu dira bezala. Behin fundazio bihurtuta ere, lehengo representatibitate sistema mantentzeko moduak bazauden, hau da, legeak jartzen ditun horkila horiek, aprobetxatuaz, bazauden aukerak, kooptazio sisteman alde egin beharrean, sistema representatibo baten alde egiteko. Eta bide hori ez da hartu ez Vitalen, eta ez... Eta ona dator, kutxa, oraindik erabakitzeko dago, zein da kutxan ikusten duzuen bidea. Hor adibidez izan dira bilean batzuk, publiko egin dira gainera, Jeltzaleen eta EH Bilduren artean, eta
tira, patronato horretan ordezkaritza beste modu batera aukeratzeko moduak eta aurreikusi dira. Zein izango litzateke zuentzat, zuen iritzirako eredurik onena? Kontua da, dagoeneko kutxa bera ere oso baldintzatuta geratu dela. Egia da, kutxa pakete honetan ez dela sartu, ziur asko indar korrelazio ezberdina dalako, eta beste bietan aplikatudan proiektu hori aplikatzeko zailtasun handiak egongo liratekelako, baina aldi berean egia da baita ere, estrategia finantziero guztia Kutxabankek finkatzen dula, eta hor Vital eta BBKak gehiengoa daukatela. Eta bestaldetik baita ere, obra soziala, esan daiteke, baina ez, obra sozialaren zeak, norabide nagusiak eta kantidadeak Kutxabanken erabakitzen dira. Hemen esaten dut Donostian gaudelako, baina Kutxaren kasuan oso gutxi geratuko litzateke. Aileatzen zaio multzotxo hori nola banatu edo erabakitzen izango litzateke, baina ez luke izango benetazko botere esanguratsurik. Galdera bat badaukat, hemen aitatu dugu ez dagoela Europatiko testurik, ezagutzen dugun testurik, baina bai ezagutzen dugu 2013ko legea, aurrezki kutxa eta banku fundazioen lege berria, ez da. Eta ez alda egia hor aipatzen dela derrigortasun bat, eta esan nahi da, ez baduzu ezuek egiten, etor daitekela ministerioa, ekonomia ministerioa, eta esan, hemen aldaketak neuk egingo ditut, eta kutxako ordezkarien ordez, Madrileko ordezkariek hartuko lituzketela erabaki guztiak. Egoeraren arabera da. Hau da, kutxak fundazio bihurtu behar dira, baldin eta egoera konkretu batzuetan baldin badaude. Egoera horiek mantentzen diran neurrian abenduaren 29 arte, abenduaren 29an fundazio bihurtzeko erabaki hartu ez baldin badu automatikoki bihurtuko dira. Baina egoera horren gainean erabakitzeko ahalmena oraindikan kutxek badaukate eta ez dituzte aldatu. Atzo ja fundazio bihurtu ziren bi, baina eduki dute eta fundazioen bidea saihesteko erabaki ahalmena beraiena zen eta beraiena bakarrik. Eta bestaldetik, kurioso da baita ere nola Euskal Autonomia Erkidegoan politikoek ez duten ezertxo ere egin, al kontrario, lagundu egin duten egoerarik edo eszenari hori okerrena gertatzea. Eta bigarrena da, lehen esan dudana, hau da, behin fundazio bihurtuta ere, representatibidadea mantendu zitzeken, gizartearekiko lotura mantendu zitzeken eta nolabaiteko oligarkizazio hori saiestu zitzeken. Kanpoko aitzakiak erabiliz, gure agintariek erabaki dutena da aukerarik txarrenaren alde egitea. Baina, nik horrez dudan ulertuta lehen ugaitzek aitatu duenaren arira, zein dan eszenario kaskar hori, esan nahi dute nork esan duen ez dela mantenduko politika sozial hori? Ez da, hori non dagoen idatzita? Politika soziala mantentzea edo ez mantentzea izango da patronatu horien erabaki bat. Baina izango da erabaki bat, lehen esan bezala, nolabait elitizatu dan gobernu organo batek hartutakoa. Despegatu eginda, lehen zeuzkan loturetatikan, lotura politikoetatikan, hiru alderdi politikoren artean banatuta dago persekula sekulorun, berdin du gizarteak alde batera edo bestera egiten duen. Nolabait entitate representatiboekiko lotura ere galdu egiten du. Orduan, obra sozialarekiko lotura, obra soziala bultzatu nahi dutenak, hau da, soziala daukatenak edo onura publikorako interesa daukatenekiko lotura galdudan neurrian, baita ere planteatzen den obra sozial horrek ez du lehen eukizaken zentzua edo entidadea, hain zuzen ere, gobernu organu horietan dauden personentzako. Ez daukate kontrol sozialik, ez daukate kontrol politikorik, orduan obra soziala bigarren mailako zerbait da beraientzat. Denboraren poderioz. Ñabardura asko dituen kontua ematen du ala ere, esaten da batetik legearen agindua da, eta gero ez da horrela zehatz. Obra sozialaren ere ikusi egin beharko da. Zuk esaten duzu, ordezkaritza falta den neurrian, obra soziala ukitua izan daiteke, eta bestadetik esaten da, ez, obra soziala mantendu egingo da. Ñabardura asko daudela toki guztietatik, eta hau herritarraentzat oso zaila da, guztiontzat oso zaila da entegintzeko, hau dena, ez? Mira, Caja Vitalen atxo asamblean gainditu zuten paper bat, komisiones obrerazko paper bat, esaten zuena, betirako, ez bakarrik 2 urteetarako, eta asamblea guztiak aprobatu zuen, eta baita ere kontseilari guztiak, esaten zuena, testualki, beti, mayuskulas, beti, emango zela
alzen diru guztia, bueno, benefizio guztiak, emango zirela. Irabaziak, bai. Hori da, obra sozialera. Destinatuko zirela, beti. Ez dakit zer gertatu den BBK-an eta Kutxan, baina ni gutxien ez badakit, Caja Vitalen, benefizio guztiak joango direla, obra sozialera. Bueno, gainditu zen, edo... Esan nuen azen, borondatea dirazten. Eta bilduko taldeak eta aprobatu zuten hori. Hori ere, enpresek eta erakundek erabekizakete ere bai, urte batean, balantzean moskinik ez agertzea. Eta, bueno, egintezkeelako dotazio reserbentzako, edo beste fonduen horrikuntzako, eta bat, orduan horri, azkenean, bueno, obra soziala, bai, baina orain gertatzen zen bezala, azkenean, ongo da, erabaki baten... Nik esan nahi nuen zen, debate honetan, denbora guztian, legea, politizatu, ez politizatu, privatizatu, ez privatizatu, oso izenburuetara eraman dela, eta izenburu bakoitzaren artean, nabardura asko daudela. Asko. Eta igual hori da arazoa, ez? Ez gerala sartu debate horretan. Debate horren falta somatu izan dugu. Pasaitik Andoniko zein digu. Andoni, arratsaldeon? Arratsaldeon. Bueno, horren kontu aixe daten izketan. Bai. Guk protesta egin dugu, bai Donostian, bai Oreretan, Pasaian. Bai. Eta hori izaten da dute, eskarreku horrek esaten nahi dena da gezurra. Hori privatizatu dute diru publikoa. Euskal Herriko, hemen, Gipuzkoako jendien, ahorruen, indute estilo mafia. Por ejemplo, Al Capone, italiano, mafiosos, horiekin dute estilo mafioso. Al Capone. Da lapurkeria. Esango dute, Europak agindu jo dela. Hori ez da egia. Hori da gezurra. Gezur utza. Eta, claro, atzo bertan protestatzen pacificamente aitzirianak, emankumeak, ertzainak, hor Urkullu bialtzen duzten jendi hori, joka. Entzen duzu? Eta, beak esango dute beste gauza bezala. Eta guk izautzen dugu. Nafarroan indute PP-koa dute lapurtu. Eta Madrid indute PP-koa lapurtu. Sozialistak indute lapurtu Andaluzian, eta hemen arkatu dia 3, 2 espainola, Komisiones Obrera 3, eta PNV mengua. PNV-guak dirua lapurtua ez da ongua, 80 urte ditugu, eta izautzen dut beti dirua bestenak kendu. Andoni. Aberastu. Erkiba, estimatua, gauza asko nahastu dizkiduzu, baina tira. Egin du alderdi guzti buruz, bildu ezik, eta ni esan behar dut, segin du bildu. Esan du segin dituen alderdi guztiak, baina esan dut segin du bildu. Bildu boskatu zuen, baietza 3 kutxetan, sozietate anonimoa izatearen alde, eta orain, justo kontrakoa egiten du, edo justo kontrakoa esaten du. Nere ustea da bakarrik, baina ni uste dut, edo badirudi, nola ez dauka gaztaren zati bat, beti bezala bildu, ez dagoenean nonbaiten, horren kontra dago. Eta hau ez du mailan inork esango. Zatik tabu bat bezala da, baina ez gani esango dut. Listo, esan duzu. Eztabaida, Josune Barrena zerbait aipatu nahi zenuen, favorez? Nik uste dut galdetu nahi nion, Inauzuri, zergatik ez dugun, edo ez den hemen, zure ustez, badakit zure esku ez zegoela erabakia, baina zergatik ez den jarraitu esate baterako beste herrialde batzuetako eredua, adibidez, Alemanian. Alemanian kutxak han daude, kutxak eta badago hor ekintza soziala, badago, eta orduan zergatik orain ez zaigu edo ez zaio herritarrei edo, guri zaigun ondo azaldu, bentsat gure politikarien aldetik ez zaigun komunikatu bazeintzuk diren arrazoiak, alde batetik lehen izan ditugun kutxa horiek bankuetan zertzeko eta orain pasatzea fundazio bezala. Orduan horrez dagoen informazio hori nire ustez, eta orduan zaila egiten zaigu alde batetik hori ulertzea batetik eta bestetik zein dan zure ustez arrazoia ez jarraitzeko eredua funtzionatzen ari direnak Europa mailan. Einaut. Bai, bi gauza aipatuko ditut, arrazoi guztia daukazu, eta gakoetako bat hor dago. Luze jo dezake, baina bi gauza erantzungo dizkizut. Europa erdialdeari begiratzen baldin badiogu, hemen egindana da, hiletatik tira gazteko modukoa. Begiratzen baldin badeguan, han precisamente aidia bultzatzen kreditu kooperatibak eta aurrezki kutxak, Alemanian eta Frantzian, hemen sendotuta dagoen eredua da eta hankaz gora botatzen ari gera. Hori Frantzian eta Alemanian egiten ari direnaren erabat kontrakoa da. Bai, eta zergatik egindan, eginda hain zuzen ere sistema finantzieroaz jabetu nahi izan dutelako persona batzuk. Egin dutena izan da Alemaniako ereduari begiratu beharrean,
gure administrari bankarioek eta gure politikariek erreparatu dute Espainian egin izan danari. Oda, ez daude internazionalizatuta. Ez daukatek... Txarto egin izan Bai, baina errepikatu dituzte eskema berberak atzera berriz ere. Ez daude internazionalizatuta. Ez dute ezagutzarik edo ez dute ezagutzarik eduki nahi izan Europan egin izan danari buruz. Eta ondorioak hauxe dira. Ba, hauxe, gure lehendabiziko gaia.